Kaixo, bideo honetan Node-REDeko dashboarda aztertuko dugu. Goazen ba. Horretarako, lehenengo nodo berriak instalatzen ikasiko dugu. Counter nodoa. Adibide bezala hartuta, nodoak instalatzeko prozesua ikasiko dugu. Ondoren, dashboard bat zer den aztertu eta dashboardeko nodoak ikusi ondoren gure programa sortuko dugu. Jakin, Node-REDen era guztietako nodoak aurki ditzakegula. Hala nola, komunikazio nodoak, PCUA, Modbus, Profinet, dashboard edo visualizazio nodoak, datu basen nodoak, instrumentazio nodoak, programazio nodoak eta web nodoak ere. Hala nola, Gmail, OpenWeather, Strava. Goazen ba nodo bat instalatzera. Hortarako, counter nodoa azalduko dizuet lehenabizi. Counter nodoak etortzen zaizkion, sarreran sartzen zaizkion, mezu kopuruak kontatzen ditu. Eta irteeran kontaketa horren balioa ematen digu. Mezu nodo honen parametroetan, nodoari MSG reset mesua bidaliaz gero, kontatzailea reseteatu egingo genuke. Kontatzaileak bere kontaketa MSG count mesuan biztaratzen du. Gogoratu, normalean nodoek MSG payload mesuan biztaratzen dutela bere datoa. Kasu honetan counter, nodo berezi xamarra da, eta MSG count mesuan biztaratzen du kontaketa. Goazen ba instalatzera. Nodo bat instalatzeko, nodoren izena kontuan izan, guk kasu honetan kopiatzeko aukera daukagu, Node-REDera joan, eskubiko menuan, manage palette, eta bertan install aukeran izena idatzeko dugu. Nodo guztien artean aurkitu eta instalatzeko aukeran emango dugu. Behin instalatu denean, nodoen paletean instalatu zaigun nodo hori aurki dezake. Goazen beste nodo batzuk ikusi eta instalatzera. Bigarren nodo bezala, ondoren dashboardean makina martxan dagoen edo itzalduta dagoen biztaratzeko LEDak sortzeko erreminta instalatuko dugu. Node-RED Contrib UI LED. Argi bitazteko seinalizazio digital simple bat egiten duen nodo. Horretarako, nodoaren izena hartu, kasu honetan UI LED, lehengo toki berdinera joan, install, eta instalatu egingo dugu. Goazen bat dashboarda aztertu eta dashboarda instalatzera. Dashboard bat, bigarren praktikaenetako elementurik garrantzitsuena, prozesu bat monitorizatzeko erabiltzen den interfazea da. Hemen daukagu interfazea hori, interfazea baten adibide bat, non testu moduko datuak ikusitzak egun, malguki itxurako elementu grafikoak, datuak bizaratzeko, denboran dauden grafikak, sakatzaileak, sliderrak, pulsagailuak, makina kontrolatu naiz monitorizatzeko interfaze batek izan ohi dituen elementu ohikoenak. Node-REDek oinarrizko dashboard batek hartzeu, beak. Oso garrantzitsua da dashboard hori web horri berri batean irekitzen dela jakitea. Eta web horri alde hori, orain arte Node-RED daukagun helbide bera, alegia makinaren IP-a
2.1880/UI izango da. User Interface. Makinaren egoera monitorizatzeko oso erabilgarria da. Dashboard bat eta makinaren eragiteko ere balio du. Makina kanpotik martxan jartzeko pulsagailu virtual bat edo makina kanpotik stop edo geratzeko pulsagailu virtual bat sortzeko. Goazen dashboardeko nodoak instalatzera. Hortako hartu dashboard izena, node RDA jun, berriz ere manage palette, eta instalatu. Behin instalatutakoan, hemen aurki dazku dashboardeko elementu guztiak. LEDa hasieran instalatu duna, botoiak, switchak, testuak, chartak, goazen hauek aztertzera. Dashboard batek bere bistaratzeko web orrian 3 elementu nagusi ditu. Tab edo orrialdeak hasierakoa, uneko orrialdea adieraziko digu eta kontuan izan dashboard batek orrialde bat baino gehiago izan ditzakela. Behin orrialdearen barruan gaudenean, zutabe desberdinek group izena hartuko dute. Zutabe batean makina bat bizarratu dezakegu eta beste zutabe batean beste bat. Edo zutabe batean makinaren irteerak eta beste zutabean makina horren sarrerak. Grup horiek zutabeak izango dira. Eta azkenik zutabeen barruan dauzkagun widgetek datua biztaratzeko balioko digute. Widgetak izango dira bukaerako grafikak, sakatzaileak, sliderrak, pulsatzaileak. Kontzeptu hauek argi izan da, aztertu ditzagun bukaerako widgetak. Hasieran, datuak sartzeko widgetak izango ditugu. Switch nodoa, button nodoa eta slider nodoa. Switch nodoak dashboardean etengailu bat sortuko du. Itxura ondako on-off etengailu bat. Button nodoak dashboardean sakatzaile bat sortuko du. Klik-klik, klik-klik. Eta slider nodoak dashboardean balore analogikoak sortuko dituen slider bat sortuko digu. Irterako edo visualizazioko widgetak aldiz, text, gog eta chart nodoak sortuko dizkigute. Test nodoak visualizazioko testu widget bat sortuko digu. Visualizazio formarik simpleena da. Testu moduan, zenbakiak edo hitzak adieraziko dizkigun widgeta. Gog moduko widgeta malguki itxurako elementu grafiko bat izango da. Datua grafikoki errepresentatzeko oso erabilia. Eta azkenik, chart nodoak datua denbora eremuan adieraziko digu. Oazen gure gaurko ariketako adibidea egitera. Gure ariketan, Node-RDko dashboardean sakatzaile bat sortu beharko du. Sakatzaile hori zenbat aldiz sakatzen den kontatu eta testu moduan, galga moduan eta grafiko moduan adierazi beharko du. Beraz, sakatzailea zenbat aldiz sakatzen den kontatuko dugu lehenengo eta ondoren 3 errepresentazio modu hauetan biztaratuko dugu. Guazen Node-RDen hortarako lehenengo botoi edo sakatzaile bat sortu beharko du. Eta sakatzaile hori zenbat aldiz sakatzen den, sakatzen duen bakoitzan mezu bat bialduko dio eta honen mezua kontatzen ditu, beraz, zenbat aldiz sakatzen den kontatuko du. Botoi hau
beste web orrialdean sortuko den dashboardean egongo da. Goazen dashboard hori pixkat konfiguratzea. Lehenengo jakin botoi hau zutabe batean egongo dela. Eta zutabe hori orrialde batean. Orrialde hori konfiguratuko dugu eta lantegia bat orria deituko dio. Demagun 2 edo 3 lantegi izan detzakegula. Eta behin lantegia bat orriaren barruan, lehenengo makinaren zutabea sortuko dugu. Eta zutabe horretan egongo da gure botoia. Eta botoi horrei martxa botoia deituko dugu. Martxa botoia sakatzen dugu bakoitzean, kontatuko duen flowa izango dugu horregoa. Goazen irterako mezu osua, ez payloada bakarrik ikustera. Deploy, eta kasu honetan, martxa botoi honek web orrialde bat sortu dugu. Web orrialde hori ikusteko, lehen esan da bezala, localhost 1880 edo gure IP-a, noderret daukagun IP-a 1880/UI, user interface. Hor sartuaz gero, martxa botoia ikusiko dugu. Eta martxa botoiari, behin, 2, 3, 4, eta 5 aldiz sakatu ezkero, noderreden deploya talean 5 mezu ikus ditzazket. Non mezuaren payloadean gauza arraro bat datorren, baina mezuaren count keyan bat, count keyan 2, count keyan 3, count keyan 4 eta count keyan 5 azaltzen den. Message, count 5. Hau jakinda, goazen kontaketa horiek testu bezala, markuki bezala eta grafika bezala representatzera. Hasieran, testu bezala, makina bat zutabean bertan biztaratuko ditut. Kontaketa labela jarriko diot, eta biztaratu behar dudana ez da MSG payload izango, baizik eta MSG count. Deploy egin ezkero, kontaketa widgeta saldu zaigu, eta edarki kontatzen dugu. Berriz noderredera etorrita, gauk atalean sartuko gara, eta honek, gauge honek, mezuaren payloada grafikatuko digu. Beraz, hemendik message count mezua nola datorren, eta honek payloada bakarrikan grafikatzen duen, lehen da bizi count, mezuaren count atala payloadera sartzen duen funtzioa sortu beharko dugu. Funtzio honek payloadean gorde beharko du sarreran countean datorkiona. Beraz, sarreran message countean datorkiona message payloadean gorde eta mezua aterako du. Counterrak message countean bidaltzen duena honek message payloadea aldatuko du eta hori biztaratuko du. Funtzio hori izen aldatuko diot. Count to payload. Ondoren, ze funtzio klase den ikusteko.
payload hau, denbora grafikadara ere bialduko dugu. Ari ere, gauza berdina gertatzen zaiolako. Gok elementua konfiguratzeko garaian, balioa izan da dira maksimoa esango diot, eta koloreak manten ditzala 33 proportziotik aurrera, eta da. Deploy, ikus dezagun ea. Eta orain, azkenengo nodoa konfiguratuko dugu, chart nodoa. Chart nodoa konfiguratzeakoan, dashboardean, beste zutabe bat sortuko dut. Lehenengo, makinaren grafika zutabea. Eta chart hau grafika bat zutabean sartuko dut. Azkenengo orduko grafika izango da, eta denboran deituko diot grafikari. Deploy, beraz, botoia hemen izango dut, botoia 20, 30 aldiz, 40 aldiz sakatuaz gero, denboran zehar izan duen aldaketa ikus dezaket, testu modua momentuan daukana, eta malgonkieran, grafikoan momentuan daukan datua. Ados? Eskerrik asko.